Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Asteazkena da eta badakizue asteazkenetan guk musika izan ohi dugula protagonista. Luxuzko gonbidatu bat dugu gaur, baina momentuz ez dizuegu esango norden. Top secret. Benetan, sekretuekin. Orduan, inigo mesez, igo musika ze bestela hitz egiten jarraitzen balin badugu, niri ies egingo dit gaurko elkarrizketa guztikoetako protagonistaren izenak, Inork ez daki nolakoak garen hitzen artean, loturak alaude biok labar aurrean, huida ontzidan. Jaun Andreok, abestia eten egin behar dugu, azken orduko albiste bat emateko. Arratsaldeko 4 jakinarazi digutenez, Marte planetan goritasun gasezko leherketa batzuk ikusi dira. Eta leherketa horiek behin eta berriz gertatzen ari dira. Espektroskopioaren arabera hidrogenoa da eta gas hori oso azkar doa lurreruntz. Bilboko astronomia behatokiko adituek suarma baten sugar urdinak balira bezala deskribatu dute fenomeno hori. Informazioa ematen jarraituko du. Orain Ramon Raquelloren orkestrara itzuliko gara, zuentzat jotzen ari baitira Park Plaza Hoteleko Meridiano aretoan, New York erdialdean. Of my heart, high up in the sky, the little stars climb, always reminding me. Jaun Andreok, informazio gehiago daukagu, beste 3 leherketa egon dira Marten. Eta beste albiste bat, hemendik gertu, 4 kaldera, objektu bero handi bat, ustez meteoritoa izan daitekena, hemen gertuko baserri batean erori da. Argitasuna ikusi eginda 100 kilometroko erradioan, eta talkaren zarata ere inguruko hirietan entzun da. Gertaera honen ezoiko izaera dela eta Pearson astronomo nabarmenarekin elkarrizketa bat antolatu dugu. Hemendik gutxira Princetongo behatokian elkartuko gara berarekin New Jerseyn. Ordura arte Ramon Raquelloren eta bere orkestraren musikarekin goaz berriro. Dentro de mi alma conservo aquel cariño que tuve para ti. Quién sabe si supieras que nunca te he olvidado. Horrela hasi zen gaurko egunez duela 86 urte Orson Wellesek egindako Munduen Gerra irratsaio berezia. 1938ko urriaren 30ean, Estatu Batuetako biztanleriaren zati handi bat izutu egin zen CBS irratiaren emanaldia entzuten. Bertan, New Jersey estatuan hasi zen estalurtarren inbasioa kontatu zuten, baina askok ez egiten H.G. Wellesen Mundu Gerra eleberriaren irrati egokitzapena zela. Kontakizunak hain zirudien benetakoa kaosa eragin zuela eta polizia komisaldietan ohikoa baino dei gehiago jaso zituzten irratiak esandakoa egia ote zen galdetzeko. Kiloko txalen bazagatu, Euskal Herrerain tipiko, Amaika selfie erdimozko, ta mundu berri bat ezagutzeko, kale nagusian ego naiz, batzuk ezkeka besteak alai, zakarrontzietan bilaka, irian etxe utzak bat dira milaka, zenbat auto, zenbat ekazkin, Mediterraneoa zenbat ontzi puzgarri, nik ez dut ezer ulertzen. Hurrengo goizean Welles dozenaka kazetari, argazkilari eta albistegietako kameralariren aurrean agertu zen CBSko eraikinean presaka antolatutako prentsaurreko batean. Kazetari guztiek galdera berbera egin nahi zioten. Izuri sortzeko asmoa zuen, ala ez. Wellesek erantzun desberdinak eman ditu urteetan zehar eta ezin jakin benetako egia zein den. Dakiguna zera da. Etzela horrelako zerbait gertatzen zen azken aldia izan. Hori bai, beste formato batzuetan. Irrati emanaldi faltsuetatik dokumental faltsuetara, adibidez, 1979ko Alternatiba 3. Las canciones viejas de la tierra hasta Marte, la noche de las estrellas, la del corazón robado,
la del fuego que no quema, que me roba, que me tienta. Y dime dónde crees que acaba el cuento, dime cómo huele el frío y de dónde viene el viento, y si es cierto que lo llevo, tu calor en mis huesos. Erresuma Batuko Anglia TV kateak emititutako Alternatiba 3 saioan, zientzialari baten eriotza ikertzen ari diren erreportari batzuk agertzen dira. Antza denez, zientzialari horrek esan zuen dosier bat zegoela, gure planetaren bizigarritasun ezaren aurrean alternatibak planteatzen zituena. Dokumentalean Buzz Aldrin astronauta agertzen zen eta zioen aukeratutako gizaki talde bat gizateria berri bati hasiera emateko Martira eramango zutela. Noski, horrek ezurra sinesgarri egiten lagundu zuen. 45 urte pasaiera eta oraindik ez dute inor Martera bidali. Beraz, gezurura siniste zutenak lasai egon daitezke. Geltokiaren bila ez dago inor kalea dago gila ukabila amore eta duda pila lehen bekataria korrikaz dadila. Alternatiba 3 teoria batzuen lekukoa 2002 urteko Operazion Luna dokumentalak hartu zuen. Bertan kontatzen zuten ilargira iristea Stanley Kubrickek zuzendutako telebista muntaia izan zela. Dokumental faltsu hau oso arrakastatsua izan zen. Hainbeste laino non gaur egun ere jende askok ez duela bere faltsutasuna ezagutzen eta froga konspiranoiko eta funtsesko gisa erabiltzen du. Bueno, ez dizot gezurrik esango, Nik guzti zirintxi nuen lehenengo konspirazioa izan zen ilargiaren kontu hau, Ni sinistera iritsi nintzen, ilargira etzela inoiz iritsi. Nik ere ez dago dut ere garbi. Nik uste dut oraindik ez dutera sinisten. Berriz ez jauzteko, esan bakardadeari, gaur ez etortzeko. Na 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 na. Eusten nauen soka zara, teitotzen nauenan, ametsak sortu zizkitanan, galtzen dituena. Tira, bajetxi jargitik benetako irratsaio bat egin behar dugu hemen, ez lurtarrik ez, baina musika eta giroa ugari. Bueno, ja esan dezakegun hor datorren ez da, guain bai. Bai, venga, bota. Gaur, elkarrizketa akustikoetan, Eneritz Furiak. HHH edo ez dakit nola gero galdetu behar dugu nola oskatzen den hau. HHH diskoa aurkeztera datoz. Eta doinetatik aratago podcastan, Gartxetek Jaio Neurtasun elkarrizketatu du bere abesti kutxunenak zein diren ezagutzeko. Eta Josune Belez de Mendizabal dator. Ba, izue, urriako 30 ditu gaur eta asteazkena da, gu bagoaz estalurtarren moduan, gaurko bidaia kosmiko hau, zuekin abiatzera, ongietorri, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Zuekin, jaun Andreo Gartxotun zain letona, egunon? Egunon, ekipo. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandia, egunon? Hello. Eta izketan ari zeizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 850 garrena du. Goizak 10 eta 4 pasatxo dagoeneko eta hementxe gu urriaren 30 honetan zuekin, baurrengo 2 orduetan bate egiteko asmotan. Ongietorri, bai, naiz irratian zarete, bigarren kafean.
Bai, txatean hemen saltxan zabiltzaten hoi, bai, egunon! Sombreros están llenos de lluvia en cada esquina de mi habitación. Aún tengo el número de aquella rubia, pero luego... Edo zein egun da ona Enrique Gonzálezen musikarekin abiatzeko, eta gaur hortxe ilargia, astronautak eta bestelakoak aipatu dituzuela, gogoratu nizkan du honekin, por caminos estrechos, honekin abiatuko dugu gorkoa, eta tira, maite duten tartearekin abiatuko dugu gainera. Estoy perdiendo altura, a punto de quedarme a oscuras, como una tarde de invierno. A encontrar, quieres tirar por la calle de en medio, no me vas a encontrar, no sé rodar por caminos estrechos. Los sombreros están llenos de lluvia a la orilla de tu corazón. No necesito una canción de cuna, no necesito una... Mentxe dator, Los astronautas no van a la luna, los escenarios serán de cartón, viendo siluetas de espuma bajo el cielo de papel carbón. Go Juri ez izarandia. Zin da zure maite duta? Ez daugat bat ere argi, Ez dago ez du argi? Ez. Jo, ja bigarren astea etxeko lanekin gabe. Ez que izaten ari dira oso egun ilunak, Dena albiste txarrak jasotzen, bata bestearen atzetik, sentsazio txarra, sentsazio txusia, eta maiteutak falta zaizkit. Bai, Agian, zuk kontatzen bali moduzu maite duzuna inspiratzeko tartea dukiko nuke? Bai, nik maite dut atzo arratsaldean, hemen lanak bukatu, astearte ere pixka luzatu zitzaigun, baina hola eguzki pixkat zegoen aitzaki horretan, egin nuela bueltatxoa Pirauan eta jetxi nintzen, Julenen herritik, ale ingurutik Tolosara, baliatu behar dira, euri asko bota eta gero pixkatia itxasua ez, ibaia baretzen denean, egun horiek, eta ez dakizue, ze espazio ez ezagun dauden gure ibaietan, oinez bidegorritik eta egiten ditugun ibai hartze horiek, ibai barrenetik, oso desberdinak dira, eta ematen dute bakarda ikaragarria, pakea, akaso autoren bat edo entzuten duzu, errepidea gertu dagoelako, baina, bai, eta hori maite dute, baliatuta piragua bat oraindik furgoneta gainetik kendu behar duzula, asteburuan Toledo eta Madrilera oazelako jotzerat ez da gizar, kendu aurretik, joango naiz errekan jetxira hori egin, da, piragua parkatuta uzten dut bere tokian, eta gero furgoneta bilatrenez joan, eta horrelako kontak, da horrelako egun eta saltxak, bai, gustagarri egiten zaizkit, eta hori da nire maite duta, Goiuri. Oraindik zalantzati bazabiltza gartxoti eskatuko dut bere, ez pentsa, Nik badaukat. Badaukazu gartxot? Bai. I want your maite duta. Wow. Ojo.
Mila esker Inigo, nire maite duta ezin hobeto musikalki girotzeatik. Izan ere, nire maite duta asteburu honetan daukadan planazo bat da. Maite dut asteburuan datorkidana. Izan ere, Parisera nijoa, entzuten ari garen McGee artista ikustera. Eta maite dut bidaia arrazoi askorengatik. Azteko aurten gehien entzun dudan diskoa izan da, tipo honena, eta hemendik ere gomendio bat entzulei, zuei ere bai, noski, baina McGee estatu batuarra da, eta oso gitarra soinu berezia duen 80. hamarkadako ez dakit estiloa du, baina gaur egunera ekarri da, eta oso tipo originala irutzen zait. Maite dut, emozionatuta nagoelako, gehien entzun dudan artista horren kontzertu bat ikustean nijoalako, Parisera nijoalako, eta emozionatuta nago ere bai, bakarrik noalako. Ez dara oso ohikoa eta maite dut ere ez ohikotasun hori. Akaso gaztetan gehiago egiten nuen zerbait zen, abenturari segika, ez dakit, planak bakarrik egitearena, eta orain saiatu naiz, jendea gonbidatzen, sarrera bat libre daukat, eta ez dakit, François edo Manon bati erregalatuko diot, sarreran akaso, baina ez dut lortu inor nerekin... Ni bai dut, laguna Parisen, Nik bat bai, abisatu, bai. Bueno, itzingo, negoziatuko du, bai. Ados. Baina azkenean, nik ez nekien zubia zenik, eta festibo, eta Halloween, eta historio horiek, eta orduan, pixkat inguruko musikazale eta gertuko denak plana dute, eta lagunek, eta bakarrik nijoa. Trena hartzeare aztu zait, eta berandutu zait, eta autobus ez nijoa. Oda, 10 ordu, 10 etorri, 3-4 liburu eta 100 podcast entzungo ditut, baina emozionatuta nago. Postkastak entzun bitaren postkar bat ebial, ez dazu Parisetik. Bai, bialduko izuet. Baina, bai, emozionatuta nago zen ezoiko bidaia bat da. Kontzertu bat ikustera nijoa, eta azken aldean asteburuan nabil kontzertutik kontzertura, baina uste dut hau zerbait berezia izango dela, eta emozionatuta nago. Elise Montmartren da. Ondoan ostal bat hartu dut, eta 24 orduko plana da, ostiralean joan, eguna pasa, kontzertu ikusi, eta buelta. Aseke kontatuko dizuet, urrengo astean, baina maite dut, improvisazio hau. Bai. Nik maite dut, zuk aipatu duzula. McGee eta haren airbont jarri dugu, eta gorarazi dit, garai baten askontzuten gitarrista bat, Andy McKee. Bai. Sonatzen dizu? Bai. Hori ezen YouTubeko virtuoso erakoa. Puto loko bat, osea, bai, eta arekin eskatuko goiuri bere maite dut. McKee da? Bai? MCKEE. MCKEE. MCK barkatu. MCKEE. Baina pentsatzen nuntzela ki... Baina gartxoten aipatu dena, McGee. Bai. Ez nik ki pentsatzen nun, eta esatera nintzen, ze abizena proposa musikari batentzat, ze ki, ingelesez nota da. Eron zu izatea, McKee da, como pixkat, Mr. Nota izatea, ez? Eta oso proposa irutu zait. Ki nota da ingelesez? Edo... Giltza. Eta nota. Eta nota ere bai? Bai. The keys to my heart. Tipone jotzen du hau, batera, ez looper eta ez trampa eta ez zer, hartzen du gitarra eta dena iten dizu. Baina inkuso, pixkat, esfortzu haunikin gabe, horrek ere rabia... Behatzeko lorrut. Haundia ematen dula, bai. Zena zure maite dut ago, Juri. Etorri zait. Aita, goratzen dut, nork gomendatu zidan artista hau bere garaian, eta guanetxe etorri zaitu hori ere, eta hori ere maite dut. Arkatuko, Juri. Txika, namakizu 20 minutu hemen eskurritzen zure maite duta, eta horien gainera estupenda jarriko zaigu. Bai, osea... Itz egiten hasi, eta... Estupenda, gustatu zaitoi. Zer guapo, hiru aldiz joizut, hortik eta berdinean, entzuliok bota diotola paper puskat hemen nuena, jodu, bere sudurrean gero mikrofonoan da gero kopetean berriro. Izan da, lubrikantoi bezala 3 en 1. Bai. Zeina zure maite dut, Juri? Begira, atzo ikusi nuen, sareetan, neska bate kontatzen zuela ze gertatu zitzaion arraindegian. Konta neska oso gaztea, oraintxe bertan lehenengo aldiz bakarrik bizitzera joan dena, eta arraindegira joan eta konturatu zela etzekila nola eskatu. Eta eskatzera joan, eta esan zuela nik lupia nahi dut, eta
arraindegikoak esan ziola, ba ez dakit, orain nahiz goatzen ze kontzeptu zen, eta neskak lotxagatik baietz esan zion. Eta orduan 45 euro lupi erosi zituela, ze eskatu zuen, ez dakitzen bat kilo lupi, bera jakin gabe. Ze etzekien nola eskatu, beak nahi zuen xerra, lupiaren xerratxo bat. Idearik pez, etzekan, ez? Idearik pez. Eta, hori kontatzen zuen, eta orduan iruzkinetan jendea hasi zen aipatzen, egia da niri ere gertatu zitzaidan, lehenengo aldiz arategira joan, bakarrik, eta enekiela, asko bularra petxuak eskatu nahi dituen, baina eskatu nahi gabe ez dakizer, eta... Hain naiz visualizatzen, imaginatu, arategira joan lehenengo aldiz txuleta erostea, eta txuleta nahi nunda, bida, bi pieza zeuzkeat, hau, edo beste hoi, eta txuleteroa, iruita markiloko pieza badala, da. Mono, txikixo badan, oixo jarri azu, hola, eta antxe gizajoa, txuleteroa, berroi kiloko bizkarren zara mola, holako... Izan ziteken, eta hori iruzkinetan ez ziren, niri ere gertu zitean, niri ere eta egia da, galtzen doan ohitura bat dela. Zu, arraindegira zoaz, eta arategira zoaz, eta ez dago inbeste jende gazte. Azteko, supermerkatuetan erosten dugulako askotan, prestatuta. Xafla bat erosten duzu, 8 oi asko izerrekin, edo erosten duzu, arraia baita ere, kongelatuta, boltsa batzutan, eta orduan, ian fresko erosteko ditura ez dagoela. Eta, hain justu atzo hori ikusi nuen, eta hain justu atzo hemen Korimako. Kubi? Ez dugu inoiz esaten. Hemen gure laborategiko lankideak arategira joan ginen. Eta, super ondo pasa genuen, kriston txangoa izan zen. Arategira, eta arakina oso pozik zegoen, ze dendan zeuden beste guztiek ziren, 70 plus, eta gu ginen gure gaztetasunarekin, barre algaraka, eta arakina postu egin zen. Arakina postu, antzen jende heldu igual pixat astoratu egin genuen. Baina arakina postu egin zen, eta orduan nire da maite dut aldarrikapen bat, aldarrikatu nahi ditut, arategiak, arraindegiak, produktua nik desinte egiten dute, arraindegira joan eta igual izokin bat osorik hartu, garbitu jazu hola eta hola, eta kongelatu egiten dute etxean da askoz merkea orosten duzu pieza osoan, bandejatan dauden xerra horietan baino, eta askoz freskoago, eta zer horrek etxean kongelatuta daukazu, eta punto, eta nahiko zalea naiz, eta arategira ere, joan eta xerratzuk hemen dijarrizkiazu edo, gustatzen zait, besterik gabe, ez daukate. Zuei esker ohiturak aurrera jarraituko du, Darrai. Bietan darrai, arategian eta arraindegian. Josune Belez de Mendizabal, Fernández de Garaialde, egunon. Egunon. Barkaia zue Josune dauko arazo bat. Gaur, beste kontu eta saltxa batzutan dabielako Julen Goikoetxea lankideare hemen daukagu laborategian, eta gure txiste bakoitza epaitzen dabil. Eta orain egin du keinua, barra atera behar dula uste dut. Epaiak behar duela laguntza, txistea ontzat ematen duen ala ez, erabakitzeko. Eske Josune Julen da nere alegiko, ez dakit nola esan, gemelua o txorakeitan, hoi bai, baina... Ni gustatu zait, egin duzuna, gartzot. Eskerrik asko. Nik 5,6 erregalatu bat, baina, inbar da, hemen Julen eukita, ez dakita motivazio, provokazio zer dan, baina, gaur nago... Bai, klaro, esker norbait izatea justo zu epaitzen, Bai. Hori gogorra da beti, klaro, txisteak ez da berdin kontatzen. Ez. Zein da zure maite duta, Josune? Nik ez dut prestatu gaur. Kizu ezer, entzutena naiz oi hartzuna, nere hautsa. Barkatu, hori nere errua da, hori ni naiz. Hori aian medikuarekin kontsultatu barko duzu, Ibuprofeno barko duzu, Horein bai, eski kafe hartu gabe nago. Kafe hartu gabe nago, Josune. Bigarren hartu behar duzu ja, Inigo? Barkatu, zure maite duta kontatzen dizun bitartean kafea prestatzera joango naiz. Ez, Julenek prestatuko ditu. Julenek prestatuko dit, kafe hutsa. Julen, jake hemena hon, aprobetxauta, nere txistekin sartzen usteit, baina kafetxo bat, eskertuta ziok. Zein da zure maite duta, Josune? Ez dakit zein den ere maite duta, gaur benetan ez duela prestatu, baina gaur inoiz baino goizago esnatu naiz, eta lehenetariko gauza egin dudana izan da jeitsi ogia erostera. Eta nik ez dakit, zuek etxean ja kalefazioa jarri duzue, piztu duzue? Nik bai. Guk ez dakau. Nik ez. Ni naiz oso Txiste hona gartxot. Ez da txiste. Barkatu. Ni naiz oso teknokrata honekin, jartzen dut kalefazioa termostatoaren gauzean fiatzen naiz erabat.
Orduan, hor dago, eta piztu bada da, etxeko temperatura jetxi dela, 19 gradotatik edo 20tik, edo eta listo, eta horren piztu da zerbait, bai. Nik atzo gauean, Josune, ez berogailu ez dut piztu, baina atzo ohean nengoen, eta hotza sentitzen nuen, eta segulako hotza, eta ohearen alboan, mesanotxean neukan, ilea lehortzeko aparatua. Ileko sekadorea, eta orduen hori piztu, eta maindireak berotu nituen pixka bat hileko lehorgailuarekin eta Ara, zelako trukoa, hori Nik lehenengo aldiz hau kontatu nionengo Juriri esan zuen jotan egoela burutik. Eta orain kopiatzen dabil. Eta maindireak berotu nituen ilargiko Ileko. Eske burua ilargien daukat. Ileko lehorgailuarekin berotu nuen, eta orduan gero hor sartu zara, eta goxo eta iten duzu. Bai, eta hortik aurrera gero ja beroa mantentzen duzu barruan. Gorputzagia hartu du temperatura, eta hortxe, bai. Ni daukat urpoltza hoietako bat, zaharra, bueno, ez da hau zaharra, baina gure aitonamonek erabiltzen zuten hoietakoa, plastikozkoa eta gero urberoz eta betetzen duzuna. Baina, kanpotik ez dauka artile pixka bat hola goxatzeko? Osa, goma, besterik gabe? Ez, hau da moderno, olako denda, bueno, pitxiritxi hoiek saltza dituzten hoietakoak, eta erosi nuen za ilusioa intzian, esan zen, bitu gure erbasoak bezala, gero ez dute sartzen egia esan, ez dut sartzen oean, baina noiz bai egin dut, eta eskertzen da, ze oinak ja behin bero dituzula, ja gorputza osoa berotzen duzu, eta ja maindiriak ere berotzen dira. Eta bebai, alez beteriko zakutxo hoiek ere bai, hori mikroginean sartza dituzunak, edo berogailuaren gainean jartza dituzunak, baina nire kasuan, berogailua oraindik ez duan ez piztu, ez errez. Eta ez dut piztu besteak beste, Inigo Asensio oso ondo indozu gogoratzen termostatoarena, zenik udan kendu nuen, bestelan batzutan hemen bakizu Gasteizen, bero egiten du, baina pida zaitez, batzutan, klonk, jaitsi egiten da asko temperatura, eta... Eta kalefazioa piztuta dukazu uztailean. Uztailean, eta zatuta, hau ezin da izan. Baina, konturatu naiz, horrein aipatu duzun horretan termostatua, karo, pila amaitu zitzaion, erlojutxo horri, bakizu markatzen duena, eta klaro, eske daukat, batetik itzalita da, bestea pila amaituta, ze pila duenean ere bai ikusi dezakezu ordua. Bai. Zuei gertatzen zaizue hori, edo ari nahi. Bai. Eta aurrekoan ordu aldaketarekin esan nuen, zenengoen pixkat galduta. Enekien, mobilari begiratu nion, eta esan nuen, baina zenbat ordu inditu lo, eta ze goiz den oraindik. Eta orduan junintzen konprobatzera, ea mobilak bere kabuz ordu aldaketa egiten zuen edo ez, eta hori konprobatzeko etxean ez dakat beste ordularirik zein eta termostatoa ez dena. Ara. Galduzarete nere txiri buelta honetan. Nik jarraitu zaitut perfectamente. Zure ordua konfirmatzeko modu bakarra edo mugikorrak bateria dauka, edo mugikorra zalantzan balin badaukazu, etxego termostatua. Hori da, ze horrek ez du bere kaxa aldatzen, ez, ordua. Eta orduan konturatu nintzen, ez dakala pilarik, eta ez badoka pilarik, pizten dudanean kalefazioa, aldatu beharko diot, ze bestelan ez du ipiniko zenbat gradutan dagoen etxea. Baina, hau, zertarako kontatzen dizuet? Hau da, laburtuz, kalefazio oraindik ez dut nik piztu Gasteiz baten, nun maxima izan zen eren egun 10 gradu. Epa. Non dago eire, etor adi gurera. Txaketila bikoitza janztera. Bueno, ez da gizauden erresistentzian edo erresilientzian, baina igual bietan batera. Bai. Nik esan dut, oraindikan urria da. Bueno, laster azaroa, baina esan dut, jama. Laster, etzi azaroa. Ja, nago galduta. Eske, aste hauek, hasten direla hilabete batean, eta maitzen dira bestean, eta gaina, zubi bat... Eta erdian ordu aldatu dizu, eta zubi badaukazu, eta gero Sabinan igon sateliteak derrapatzen duena, eta dezimal horiek ajustatu gabeak, gaizki zaude. Norbait nire kontran ari da fijo. Nere maite duta, konturatu naiz igual maite dut eza dela, baina nere lehenengo maite dut eza izan daiteke, ze nik beti egiten dut positibon, bale. Gaur goiz jaitsi naizela, 20.000, eta okinak esan didala,
nola esan dit, hotza aldaukazu, eta esan diot, haize, klaro, jaitsi naiz, en plan, muñequito de nieve, osea, denetari jantzita, plumas, ez dakizer, eta esan dit, bakarra izango zara ironiaz ari zen, Ze bi emakume junomen dira, eta, oi, ke kalor, sartu direla, okindegira esan ez, zebero, eta neri, okinak esan dit, ikusi zaitu danean, horrela, txamarrarekin, eta gero aparte, daukazun, hotz arpegi horrekin, eta hori esan dit. Hotz arpegia, digo, ala, venga, gratuito, neri, edonork esate dize arpegi daukadan, baina zena ez ni, txirri biton. Bueno, pues listo. Konfiantza asko ematen dut antza, porque hori esan dit, eta bueno, gero jarraitu dugu, zene, kezue gustatzen zaitze egitea. Barkatu, egunero gia bertan erosten duzu Josune? Bai, hor badago konfiantza bat. Egia da badagoela lege bat, ez? Nola da, 3 segundutan aldatu ezin badaiteke, arpegikera, ez den duzula ezer esan. Aurpegikera? Aurpegikera edo aurpegiaren irudia. Edo gorputza. Edo gorputza. Balin badaukazu, ez dakit, ogi puxka bat masailean, barkatu daukezu ogi puxka bat masailean, balin bakezu granazo bat, hola, pusadari hola, eta ez dauka soluziorik, etziazu esan. Ni ere konturatu naiz, komunera joan izenean, egoizean etxetik esku aurpegia garbitzerakoan, ezin dute zer egin, ez duzu zer egiten ni laguntzen. Lodiago zaude, bai, zuk esaldi hori esaten duzunean bapatean ez ditut 20 kilo galduko. Bai, ezin baldin bada 3 segundutan konpondu, txiton. Kontua, zergatik azaltzen dudan hau, hotz aurpegiarena badelako zerbait bi munduetan dagoena, txurian eta beltzean, 3 segundutan aldatu daiteke hotz aurpegia, igual, bai. Ez, bapatean, keinu aldatu zaizu. Eta hotz aurpegia oso subjetiboa da, ez da? Aurrekoan ere lagun bati esan zioten, ornitologo aurpegia daukazu. Eta igual esan dizion ornitorrinko aurpegia zeukala. Eta oraindik ez dakigu informazio horrekin zer egin. Egia da badala jendea ornitologo aurpegiarekin. Bai? Zer da ornitologo aurpegia? Zer da ornitologo bat? Piskatola, xelatan, beti pixka satelital, erdizerura begira bizidan jende hori, piskat gartxot piskat ornitologo izango da Donostian, segun zorutan harrapatzen dezun, hor bere munduan kaskoak jantzita, kaioei eta zikoinei eta begira, eta... Kaioak kistona maite. Bai, ez pegatzen izun mila, gartxot imaginatzen dut portutik, todo ornitologo bizitzan. Bai, nahiko ornitologoa naiz portuan. Gainera ez dut leheno esan, baina Josune kaipatu dunaren arira ere, hau igual noiz komentatu izuet, baina oso ondo bizizatez kalefazio eta zeakin. Gu portuan etxe zarroietan, kalentadoria o berogailu azteketan kanpoan dago, eta batzutan ez dakagur berori goizetan, gure kalefazioa ez dijoa batzutan, bai. Oso, ni oitutan nago, ja. Ez nago nire buruari lorea botatzen, baina nik etxean ez... sekadore, zaku, ale, o nola esan dezuen, hotza da honean, 2 galtzerdi, eta berua da honean, kantzontzilotan, batez. Listo, hartxot, bazaude prest, ona tortzeko. Egin dozku lehenengo kampamento basia horrela baldima zauz, ja Gasteiz atorzi zaitezken asunean. Hori da, igual Gasteiz beste nivel bada, hori esan bar da, Donostin, baina asko... Portuan aizia jotzen duenean, eta itxasuaren ezetasuna eta neguan... Eta asko ditu naiz... Sentsazio termiko hotza da, Bai, sentsazio termiko horretara oitzea, eta dudan jantziekin, zaitea, beste edredoi bajari, baina kalefazioa sekularez, Gu etzigoaz Toledora, postal koleksionisten baxu jolea Juanjo Falcon ambizida, Tolosarra ambizida, eta kontzerta joko dugu Toledo hiriburuan, bera herritxo batean bizida, eta gero Madrilen larun batean, eta damagita, aste guztia, amesten Juanjoren salako tximiniarekin, eta han erretzen duen olibondo egurrarekin. Hemen ez dauka goitura, hemen... ikatza normalean, beste egur batzuetatik etortzen da, edo pagoa, edo, ez da pagoa erretzen da, pagoa garestia da erretzeko, ez? Pinua erreko da, ez pinua ez, eta izerretzen dugun hemen. Baina olibondoa behintzatez. Eta antxe, olibondo mordoa dago, haren inguruan, eta egur hori erosten du, eta arekin egiten du sua. Eta, sentsazio oso goxoa da antxe bere etxean, Toledon ja hotza egingo du asteburuan hasiko da freskatzen, eta olibondo zu hori nik ikaragarri maite dut, hori beste maite dut aste guztia pentsatzen, Juanjo erosi alduzu egurra, eta oraindik ez dik konfirmatu, baina tira, konfiantza daukat erosiko duela horturako. Josune Belez hemen Dizabal, batxiri bueltak hasi beharko dugula, hemen, olibondo, egur eta ez egurrarekin ari gara, baina hasi beharko dugu. Bai, klaro, maite duta luzatu dut, sentitzen dut, baina eske harrapatzen hau zueloan batzutan ornitorrenko arpegiarekin, eta klaro, erantzun behar dut, eta bale, jazta. Hotza egiten duenean, ona izaten da lanera biziretan joatea. Baina bero egiten duenean, bizireta elektrikoa hobe izaten da, Josune.
Aha! Zeinen ondo egin duzun hor lotura gure Iñigo Badakizu, Asunción. Josune, beti nago prest, hola xerako. Beti zaude. Bale, bai, begira, 12 urte daramagu hemen bizikleta hemen Gasteizen bizikleta zerbitzurik gabe. Garai baten zeuden olako laranja batzuk, hartzen zenituenak nik ustut oso modan egon diela hiri guztietan, ezta? Toki batean hartu, hiriko toki batean, eta gero beste batean utzi, ja ez dut gogoratzen, ez da nola egiten genuen, uste dut, izena aldez aurretik eman da, gero juten zinela turismo bulegora olako zerbait zen, eta han eskatzen zenuen bat, eta zenuen, ez dakit, hainbat ordu, erabiltzeko, eta gero utzi behar zenuen, bueltatu behar zenuen. Bueno, pues, bueltatu da zerbitzu hori, baina, bueno, garaiak aldatu direnez, bizikleta elektrikoarekin, hain justu ere, eta guztira 50 bizikleta elektriko abiatuko dira. Orain ez dakit, laster, 2025an, laster dane etzatere bai, ni erdilonago oraindik. Eta hori, hau izan da, EH Bilduko gobernu taldearekin sinatutako akordi baten ondorioz, eta orduan bueltatuko dira, hori, Gasteizko 4 tokietan izango dira Antxo Jakituna kalean, hau dago erdi aldetik, erdigunetik, Leizaola plaza, pixkat Judimendi, Olagi, Belortikan. Josune, markatu jazu, eske, gartxotarikoa flipatzen, zeatik gari nizen hemen nibakarrik parrezka, ez daukagu talde bat hola dena koordinatuta, da orduan bilaldu talde batera Julenek ikusteko, orain bilaldu barron beste bat gartxotik ikusteko, eta Josunek ere jakin behar du. Eske, grazia eske ondi asizate biziletekin da bizileta naranjak direla mitikoak. Eta txiste bat oso txarra da, baina... Bota, beka. Bizileta horiek konpontzen dituena, zera, la naranja mekanikoa dela. Hortzen egon ere txistearekin arro, eta ezin buelta eman, eta esan, bueno, kontatuko dizuet, jazta, ez? Oso ondo karrita, bai, primera, nabaritzen da dena den, ja, bigarren kafea hartzen ari zaela, Iñigo? Nabaritzen da. Bai, nabaritzen da, bai. Kilkerrek ere nabari dute, bai. Julen goikoetxea indignatuta dago. Hau ez da serioa. Haiene talde, haiene. Hau danak utxatzen ari daia, bai, bueno, orain ez dakitze kolorekoak izango diren, hori elektrikoa, baina garai horretakoak laranjak ziren, eta lapurtzen ere, lapurtu ere izan zituzten, eta hori ezien doakoak. Orain, esan bezala, 2025erako abiatuko dituzte, Gasteizko 4 toki ezberdinetan, besteak beste autobus geltokian, hori ondo dago, ere bai, norbait baldin bator busez, igual gerturatzeko erdialdera edo ez, estelan ere ardezake tranbia, baina, bueno, bueltatuko garela, eta nik gainera ez dut sekulan erabili bizikleta elektrikorik. Ez da nik ere. Orduan, bueno, igual kuriositatez frogatuko dut. Jo, ni egun ere bitzen naiz, Josune. Donostin baditugu olakoak eta azkar hartuko diozue. Errexarexa. Bai, azkenean pedaleatu imarrezu, baina berak egiten du lan zaila bezala. Nik egunero erabiltzen dut. Ez zingo nuke hori gabe bizi. Zuk, de bizi. Musikari handia de bizi. Josune Belez de Mendizabal, zuke, ez zuz ezagut igual. Nik elektrikoen aldez naiz moment. Zuk garai bateko... Zaitu zuten zuten, orain. Mostu bitzen da. Lase. A ver. Zuk gara izaitela furrezkata, nik zuten zuten. Txiste txar bat, besterik ez da izan. Nola izan dute Donostiako biziletak? De bizi. De bizi, eta esan musikari ona zela hori, de bizi. De bizi. Sin más. Pues ez dut arrapatu. Ai, aman, ere kultura. A ver, Debussy musikaria frantzesez de bizi. Donostin daude elektrikoak eta gauzat esango izuete anai arreba itxusiak direla elektrikoak ez direnak oiek urdina dira eta erdia puskatuta baina elektrikoak zuk esan dezu 50 jarriko dituzela esango nuke Donostin 2000 daudela kiston pila daudela ez nago arrotasunez esaten baina kiston parada pila jarri zituzten gainera leno elektriko gutxi zauden baina pixkanaka ia erdia baino gehiago elektrikoak dira eta egia batzutan pintxazoak eta batzuk ez dute funtzionatzen, eta hor mantenimentuan lan asko egiten dute, baina nik esan bromaz aparte ezingo nuke bizi hori gaben ere egunerokotasunan oso txertatuta ditut. Eta hau ere, ez dakizulen osan dezu hor turismo bulegoan apuntatuta, hemen dana bezala aplikazio bat
jetxi behar da, eta eskaneatzen duzu hor kodigoa, eta ez dakizen balio den bidaiak 0,017, eta uste arpidetzeak urtean 25 euro horrela, baina oso ondo dago. Donostian, bentsat, nahiko mugikortasunaren aldetik oso eskaintza ona ematen dute. Bai, Ani Josune, zu oso ziklismo zalea zea, ibiltzen zea asko, eta igual asko ibiltzen zarelako ez duzu hainbeste faltan botatzen. Nik montan baika hartzen dudala, igual, 2 hilabetez behin, eskertuko nuke kontua da dirurik ez daukadala, baina montan baik elektriko bat izatea. Ze, zuk pedalei ekiten diezu, berdin, baina ez daukazu 200 pulsaziotara jarri beharrik gorputza, zulo batean bizi, nire kasuan Tolosan, eta edozein lekutara joateko, 600 metroko desnibela igo behar izan da, mendi magal batzutara heltzeko, ez? Eta orduan, gauza ederra da, eta pixet, garai bateko mobiletearen antzekoa, baina gu gazte xamarra gara mobiletea zagutzeko, baina... Eta gainera, ez dakit tokatuko zaizu, baina elektriko hartu, eta oraindik elektrikoak ez diren bizikletak ere mantentzen badituzte Gasteizen, ez dakit ala ingo duten, baina Donostin hori egin dute. Gero badago, etorkizuneko maite dut bat, emango dizu Josune, izango dela, zu bide gorrian zoazenan elektrikoarekin, eta elektrikoa ez duen baten ondotik pasatzean, sartzen zaizuolako Marino Lejarreta sentsazio bat. Alex Zule etzen Marino Lejarreta. Alex Zule, ez zuena, baina zuzoaz azkenean esfortzu erdia egiten eta 3 aldiz azkarrago eta ez dakit bada ere... Niri gustatzen zait klasikoa. Niri bai, baina... Bai, esan nahi dut, niri justo hori gustatzen zait, esfuertzuarena, eta bueno, batzutan ere esfuertzua handirik ez da egin behar, hemen Gasteiz nahiko laua da, hemen justo igual Virgen Blankatik, Andra Marizuriaren plazatik gutxira igotzeko, ez dakit kalkulatzen, zenbat, 15 metro? Bizileta horiek pixatzen dituzten 37.000 kiloekin aldapak igotzea ez da gauza makala, Ja. Hori esan, behatza altxata dago menu... Ari zineten esak, Donostian zenbat bizikleta gongo diren, debizi zerbitzuak zen gautote dituen, eta esan dut, chat GPT-rik galdetuko diot. Eta chat GPT-ek esan dit, badaudela 300 bizikleta elektriko debizi zerbitzuan, bestela, tradizionalak edo konbentzionalak 500 direla dio chat GPT-ek, eta ezin pentsatu dut, nola hemen hauek ari diren txizak egiten, chat GPT-rik galdetuko diot, egin dezala txiste bat bizikleta hitzarekin euskeraz. Eta orain ikusten dut... Horin daiteke? Ez dagoela arazorik chat GPT-rekin, ez gaitu gaindituko, ze umorea falta zaio. Esan diot. Egingo diozu txiste bat bizikleta hitzarekin euskeraz, eta erantzun dit, jakina, ona hemen txiste bat. Zergatik ez dago bizikleta bat inoiz triste? Txirrindulari bat izateagatik. Espero dut gustatzea. Eta ez dut ulertu eta orduan esan diot, beste bat mesedez, eta orduan esan dit, noski, ona hemen beste bat. Zergatik ezin du bizikleta batek sekula hogean lo egin? Edo zein unetan biratu egin dezakelako. Osea, ez dakit txisteak egiten? Ostras, zego, gorra. Honek jarri duen ere biziren txistea, bost kolpe gainetik. Ez dago gaizki, osea, kezkatuta egon gara, azken asteetan chat GPT-a eskoletan eta chat GPT-a gora eta bera, ez da gai txisteak egiteko? Ez, bizi osoko, ez dakit nola esan. Bizi osoko desgraziatu izate bat behar da, olako txiste makala egiteko, aseke... Nila zainago. Ez dugu lanik kenduko, Zatorrek. Ez, egia esan ez. 300 bizikleta. Ez nekien horrela zenik, baina... Eta gainera, €1 ez, baina pixkanaka joaten dira geltoki berriak jartzen, eta egia esan... Hor badago, gai interesgarria zen, nire egunerokotasunean bizitetau. Hor badago ere beste asuntoa, batzutan presarekin zoaz, eta Donostin asko pasatzen da, igual parada batea jun, eta parada geltoki horretan, geltokirik guztiz beteta egotea. Hau da, pasatzen da batzutan bizikletarik ez egotea, baina baita ere, zuk bizikleta utzi behar duzunean, geltoki bat zure gertukoa, edo gertukoen geratzen zaizun hori beteta egotea. Eta hori izaten da ere... Faina bat. Baditu ertz txiki batzuk bizikletaren ze honek zurea ez izateak, baina ni asko ditu naiz, gainera Donostin zurea izateak ez dakit zentzua duen, zen niri espadizkiatez 7 lapurtu, 8 dira. Eta 3. batean bizi eta egun ere ezin da. Orduan, hau nahiko alternatiba ederra da. Nik kontatuko izuetan hau, etzen bizikleta elektriko bat, normala zen, baina Londresen ia hegazkin bat galdu nuen,
iriko bizileta batzuen, erruz ez, nire errua izango zen, baina Londresen azken grabaketa batzuk egiten, Londresko jokutan 2011 urteazari naiz, pixkate pasada, eta hegazkinera hartu aurretik, egaldira aeroportura joan aurretik, azken grabaketa batzuk biziletarekin egiten dabar, eta bapatean hasi zuen Jesukriston euri jasa, eta ez zegoen bizileta non utzi. Parking guztiak beteta. Bizileta parkingan ez ustean 1.200 euroko multa bat isuna zen. Egaldia bera baino garestiagoa. Eta antxe bueltaka, eta nik ematen un pelikulatetik aterateko flipatu bat, euria goiti bera tope, eta biziletan alun azkarren bateti bestea, lekuak bilatzen, hola jertxetxuri batekin txapela jarrita, eta holako batean, ikusi nituen polizia batzuk, eta naizu barkatu. Hemen kale honen atzean, hola, kaliskin bat da, biziletentzako parkin txiki bat dago, baina ez da inori biltzen. Eta antxe, sartu nintzen kale estu hartatik, eta antxe zegoen bat libre, utzi nun, eta justu eta korrika eta megafoniatik deika genituen horretan, baina kamaragilea eta biok lortu genuen hegazkin hartzea. Baina, ojo, gauza bekin, Bizikletak. Ze garrantzitsua dire, nik beti galdetzen diatenean, behitu beste, hau da, txat GPS-erako, GPS, GPS-a, bai. Esan egin du. Nik bai behar dudala, bai. Horan, nun kokatu burua. Bueno, ez, kontatu behar nuen txistua, eta ahontzait, ja. Beti galdetzen, ez da txistea, da burutazio bat. Galdetu izan diatenean, oso ohikoa den tipika olako galdera de, zer amago zenuke irla desertu batera? Eta, maitaztuna, eguzki krema. Ez dakit, nik beti erantzuten dut, bizikleta. Nik Gasteizen beti erabiltzen dut bizikleta, propioa, niri behin lapurtu diate, baina 20 urte dira edo gehiago erabiltzen duela bizikleta, eta behin bakarrik lapurtu diate, eta hori, nik erabiltzen dut asko. Eta, klaro, elektrikoak ez ditut erabili, eta gutxi iruditzen zaizkit, irakurri dudanean 50 bakarrik jarriko dituztela, baina ez dakizue Gasteizen ze arazo dauden bizikletak, norberak bere bizikleta aparkatzeko, ez dago aparkalekurik. Dago topera, dago esagerau. Benetan, Karo, batzutan usten duzu... Zer? Aldezarrean izango da, ze beste gauzat ez, baina lautada eta metro karratuak eta Gasteizek baditu, ez? Bai, baina diot jende asko erabiltzen duela hirian bizikleta, asko. Eta bestalde, udaletxetik parking gutxi jartzen direla, edo ez direla parkinak garatzen, ez? Ja, nik parkinak ez ditut erabiltzen hori egia da, eta badakit Aldezarrean daudela lonja batzuk, eta bertan, nik ustut dela tokian tokikoek daukatela aukera, eta gero iceberg antzeko batzuk ere jartzen dituzte, eta hor badago, ustute tope bat dagoela esnaedet, zuk ordaintzen duzula zerbait, ari naiz pixkat entzun diedana bizilagunei aurkoei, Aldezarrekoei. Ustut ordaintzen duzula zertxo bait, ez dakit hilabetean edo, eta gero aukera daukazu aparkatzeko, baina bai mugitu behar duzu, ezin duzu utzi hor bizikleta luzez, ez dakitzen baden luze, egun bat, bi jarraian ez. Atera eta sartu egin behar duzu. Kaleko burni puska hauekola, zirkunferentzia ardi bat osatzen duten hoiek, eta bertan kandaduarekin biziletan lotzeko betiko klasiko hoiek. Hoiek ez daude Gasteizen bizileta kalean zure kandaduarekin lotzeko? Baina faltan daude. Faltan hori. Okupauta. Horrek kosterik ez du, da bi aparkaleku kendu eta 50 bizileta kandatzea? Ja, bai. Hola, literal, ikusten ari nezen biko txeparean, biak kendu eta 50 bizileta sartzen dira. Biko txeken du. Jendea zerretuko zaizu horrekin. Gero hemen aldatu dituzte ere bai, zesaten duzu hori ez, burni puska horiek, diela u bat balitz bezala, izkia baina buelta manda, baina gero jarri dituzte beste batzuk. Zer, barkatu? Arkutxo batzuk, bai, arku metaliko. Hori da. Hemen jarri dituzte beste batzuk, Aldezarrean daude, eta Mendizorrotza inguru horretan ere bai, dienak triatloia egiten, triatloikoak bezala, ez dakit irudikatzen dituzuen, altuagoak dira, borobil bat daukaten goian, eta hor berez, hor ikusi behar, egunen baten ekarreko ez da argazki bat, ze nola aparkatzen duen jendea, klaro, ez dakizu nola aparkatu bertan. Berez hor zilinak gora jun behar du. Ez dakit irudikatzen duzue. Triatloieko boxetan egoten diran bezala, bai. Eta horiek oso zaila di aparkatzeko. Edo daukazu kriston katea, luzea, edo nola aparkatzen duzu ordan hartuta. Ze batzutan,
txiki horrekin, kate txiki horrekin, osea, ez du ematen, oso luze, oso urrun dagoelako burnia zure bizikletatik, edo zure bizikletaren gurpiletik, zeregia gehien lapurtze dituztenak. Gero eta altuago, normalean, eserlekua ere kuadrotik urrunago goten da, eta orduan da, distantzia handiago. Hori da. Orduan da, hau da, temon. Baina, bueno, beste gai batekin jungo naiz, bai? Begira, zuk ondo ezagutzen duzun Izaskun Arrue antzokiak, bai? badu ja, taberna. Taberna, ez dakite ikusteko aukera izan zenuen, oso taberna txikia da, egia esan. Bueno, Izaskun Arrue txikitsua da. Gela pilo bat ditu, ze eraikinak 3 solairu ditu, baina egia da, eskenatoki bezala, pixkat, estua dela, ez dakit diren 3 metro sakonean eta 5 zabaleran, oza, gutxi. Akaso 6 ere bai, 6 hiru izango zenez? 6 hiru, baina hori sakonenan oso gutxi. Gu aurrekoan ibili ginen hor antzeslana egiten, eta eskasa, baina taberna, alde ona, taberna irekiko dutela, eta tabernak emango du 2 aldeetara, hau da, emango du batetik, Herreria kaletik sartzen garen horretara, osea, eraikinera sartzeko aukera badago, baina gero atzetik, Zapateria kalean ere bai, hortxe beste sarreratxo bat izango du. Orduan, ikuskizunik ez dagoenean, 2 aldeetatik sartzeko aukera egongo da, ikuskizuna dagoenean, itxita egongo da. Baina oso txikia da. Eta irakurri ditudanean neurriak eta esan duten, 35 lagunentzako tokia, besterik ez. Baina, nahi dute urte amaitu baino lehen ja martxan jarri, eta hartu duena, edo, esleipena eman diote mutil bati gaztiztarra dena, nik holan ezagutu ez, baina Asier Gereta horrela iragarri dute alean, eta beste hainbatokitan, Asier Gereta gaztiztarra kudeatuko duela Izaskun Arrue kulturguneko ostalaritza eremua, esperientzia asko duen gaztiztarra da hau, eta esan bezala, 2024 amaitu baino lehen, taberna daukagun hor, Izaskun Arrue kulturgunean. Txikitxoa izango da, baina apainuko gara. Dena da txiki Izaskun Arrue, baina dena da polita, goxoa, kudeak eta ona, jende adia, esan ez dakit, dena, nik dena goxo, dena ondo bizi dudan, bai. Bai. Holaxe. Eta amaitzeko beste gai batekin amaituko dugu. Hemen behitu, aste honetan ez dut aipatu, baina polemika handia egonda Errota auzoan dauden lonja batzuekin. Errota auzoa da kutsitik oso gertu, kutsi esan edet erreferentzia bezala, edo alde zaharra hartzen dugunean, pixkaten santzea den hori, Jimillaz aretoa dagoen auzoa, hori da Errota auzoa. Eta, aste honetan, udatikan badira arazo batzuk, hemendikan pasatzeko aukera baldin badukazue ikusiko duzue poliziaz beteta dagoela, eta zergatik, bi lonja okupatu dituztelako hainbat lagunek, lagun horiek zarata asko egin ohi dute hor lonjetan, han bizi dira, inungo, baimenik gabe edo, oso osasun egoera latzean, eta orduan bizilagunak, pixkat preokupauta daude. Preokupauta daude, zergatik esango duzue, batetik, bertan bizi direnak, bizilagunak eraikin horren, behaldean bizi diren hoiek lonjan, zarata egiten dutelako, eta, esaten dute ere bai, arratoi daudela hortikan, oso gora latzean bizi direla, eta orduan, batetik, preokupauta daude pertsona hoiengatik. Beste batzuk ere esaten dute, beldurtuta daudela, ze lapurretak eta areagotu dira auzoan. Eta hortxe dago polemika bitartean, Gasteizko udalak egin duena eta alkateak esan duena izan da, presentzia poliziala areagotuko duela. Eta hemen, bertako bizilagunen plataformak edo elkarteak esan du hori ez dela inundik inora ere soluzioa, ez? Polizia bidaltzeko baldin eta dauden baliabideak, esaten dute laguntzako baliobideak ere egon beharko lidatekela. Eta hori da, hemen Errota auzoan bizitzen ari den egoera latz hori. Pixkat beldurra, gero preokupazioa ere bai, arrazakeriak ez duen gora egingo, gauza hauekin, poliziaren presentzia neurrigabekoa,
eta bueno, aber soluzio baten bila ari dira bitartean, bizilagunek batzuk behintzat egiten dituzte kontzentrazioak eta manifestazioak, eta momentuz udalak esan duena izan da, hori poliziaren presentzia areagotuko duela. Nik uste dut soka ekarriko duen gaia dela, ekarri duela, ja, eta bueno, bai. Eta etorkizunean jarraipen eman barko dioguna, eta modurik justuenean eta onenean konpontzeko gai diren, bai zareten. Bai, hori da. Bai, ze klaro hor ere, meloiak bera irekitzen dira beste gauza batzuk, ez da? Batzutan zergatik beldurra edo hori bera, ez? Polizia jartzen duzu, baina hor polizia zer egiten du. Atxilotu eta zer gutxi, esnaidet, horrekin ez da arazoa, pertsona horiek hor kalean daude zergatik, nortzuk dira, zer gertatu zaie. Zeintzun dia euren egoera, ez? Azkenean, nik uste dut gizartean horri ere begiratu behar diogula, Eta bueno, betiko moduan komunikabide batzuk ere beldurra ere areagotzen dute, eta horrek ez du honik ekartzen gure elkarren arteko bizitzarako. Huitxe triste jarri nahi zen, baina bueno, laxe da batutan errealitatea, Laxe da batutan errealitatea, eta errealitatea da guk ere aurrera egin behar dugula. Aste azkena balin bada gaur, datorren astelenean izango du elkarren berriro, Josune? Bai, hilabete berrian abokatuago nagoen, ordurako, bale? Animo, zaindu asko, esarkala bat. Bai, agur. Kaixo entzule eta ongi etorri doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Astero bezala badakizue hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetan telefonaren bestaldean Jaione Urtasun izango dugu. Zuzendari, aktore, ipuin kontalari, dantzari, abeslari, berak dion bezala, artista itzela da Jaione, eta plazerra handia izan da azken asteotan berarekin lan egitea. Gainera, sumatu diot musikazale amorratua ere badela eta kuriosidadea daukat gaurkoan telefonaren bestaldean zer gomendatuko ote digun. Entzun ditzagun beraz, Jaione Urtasunen kantu kutxunak. Kaixo Gartxot, zer moduz, hemen nago, Jaione Urtasun, Iruñekoa, aktorea, sortzailea, artista orokorrean. Hemen bidaltzen dizkizut, lau kanta erabakitakoak, oso musikazalea naiz, eta kostatu zait erabakitzea, baina hementxe daude. Lehenbizikoa, Loretxoa, Eskixurena, txikian nintzenean ikastolan asko abesten genuen, eta kantaren historia antzeztu ere egiten genuen, eta oso dramatikoa iruditzen zitzaidan, baina bestaldetik asko gustatzen zitzaidan. Eta gero nire alabak Lorea izena dauka, eta jaio berria zenean enbukle abesten genion abesti hori. Orduan, hortxe Eskixuren Loretxoa. Mendian, larrartian, aurkitzen da loretxo bat. Aurrian, umetxo bat, loretxoari begiran. Larrartian
Gero beste kanta bat, Doktor Deseoren Mi torpe corazón. Ni beti, oso fan izan naiz Doktor Deseorena, baina, besti honek konektatzen dit, nire bizitzako maitasun historio garrantzitsuenarekin, eta hortxe doa. Enredado en la noche y descalzo luces de azul. Cuánto ruido estapa el silencio, mi cielo. Paseando por la misma calle, solos tú y yo. Cada cual ve cosas tan diferentes. Tú solo miras con el corazón, yo a todo le pongo demasiada razón. Así no hay manera de que nos entendamos. Como quisiera aprender a mirar por tus ojos, ponerme en tu piel, mostrarte el prisma manchado, por el que yo miro, por el que ahora grito, te quiero. Cuántas cosas sabe mi cabeza, que mi torpe corazón aún no entiende. Es por miedo quizás esta herida lo que hace que siempre te busque y no sepa encontrarte. Y hasta las mismas palabras dichas por ti o por mí a veces cuentan cosas tan diferentes. Enredado en la noche y descalzo luces de azul. Cuánto ruido estapa el silencio, mi cielo. Tú solo miras con el corazón, yo a todo le pongo demasiada razón. Así no hay manera de que nos entendamos. Como quisiera aprender a mirar por tus ojos, ponerme en tu piel, mostrarte el prisma manchado, por el que yo miro, por el que ahora grito, te quiero. Gero hurrengoa izango litzateke Kagaban, Anparanoiarena. Honek gogorarazten nau, lehenbiziko parrandak, nire lagunekin askotan dantzatu dugun abesti bata, eta, oso rollo ona sortzen dit, eta asko maite dut ere Anparanoia taldea. Pierre,
Eta bukatzeko berritxarraken libre abestia, ze, bueno, niretzat berritxarrak beti ere gaztetatik egon den talde bat izan da, asko maite dudana, eta justo diska horren izena ere libre da, eta, bueno, nire diska favoritoa izan da beti, eta libre abestia konkretuki, uste dut gaur egun ere gauza askori buruz hitz egiten duela, eta asko konektatzen dau ere nera bezaroarekin. Beraz, hementxe nire kantak, eta eskerrik asko, venga, musu bat. Eskerrik asko zuri, Jaione, gomendio hauek gurera ekartzagatik eta muxu handi bat ere bueltan. Zuri entzule, urrengo astean entzungo dugu elkar, bagoaz berritxarraken libre abesti puskarekin. Aio! Ondokoak baino mugikor txikiago bat eta behitu zenbatu gehitu. Ondokoak baino titi handiagoak eta behitu zenbatu gehitu. Ondokoak baino modelo berriago bat eta behitu zenbatu gehitu. Ondokoak baino kotxe azkarrago bat. Ezin esan, ezin egin, ezin pentsa, ezin senti. Dena da mende beku gai, dena da mende beku gai. Aske zarete libre, zuen kaiola erraldoietan. Dena eros daiteke, zuen kaiola erraldoietan. Hala ere, kesu zara, zuen kaiola erraldoiotan. Kate zalda, dezakezu, zuen kaiola erraldoietan. Zenbatu gehitu, ondokoak baino mozkor luzeago bat eta behitu. Zenbatu gehitu, atzokoak baino txaio kutreago bat eta behitu. Zenbatu gehitu, atzokoak baino kantu erazago bat eta behitu. Zenbatu gehitu, ondokoak baino gerri argalago bat. Ezin esan, ezin egin, ezin pentsa, ezin senti. Dena da mende beku gai, dena da mende beku gai. Aske zarete libre, zuen kaiola erraldoietan. Dena eros daiteke, zuen kaiola erraldoietan. Hala ere, kesu zara, zure kaiola erraldoiotan. Kate zalga, dezakezu, zuen kaiola erraldoietan. Zenbatu gehitu, zenbatu gehitu. Mundua horretan dago, baina guk ez dugu zera purtu. Eta euriari du, euria, baina guk ez dakigu nork. Eta izea zerre dago, baina ez dakigu norekin. Eta itxasoa ere azerre dago. Eta izen pare bat okurritzen zaizkit, baina isildu egingo naiz, demokraziaren izenean. Aske zarete libre, zuen kaiola erraldoietan. Dena eros daiteke, zuen kaiola erraldoietan. Hala ere, kesu zara, zuen kaiola erraldoiotan. Kate zalda, dezakezu, zuen kaiola erraldoietan. Oh, oh, oh.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zerua beltz, sabaiaiun, itzalen itzal. Oinazetan erantzian egua sainetik. Azken agineko mina bezain gogorra da, zenbaitetan, gure hobietan musuka aintzinako hondakin besterik ez garela konturatzea. Kantuen bidez, luzaz, begiztan gabiltza argi berri baten zelatari. Denboraren igarotze zital horren aurrean, egoak astindu, eta bidea argazki itxurako testigantzaz betetzeko asmo xumearekin. Sabela zara kartua, horimen aragizi. Barnesu hori hiltzen ustera iritsi denik bada, baina ez gure gaurko gonbidatua. Hirugarren lan luzea orkestera hurbildu zaigu gaurkoan, Eneritz Furiak. Galdetuko dugu HH, 3H, I ez dakit, baina HHH izena duen bilduma berria lagun. Esperimentaziotik, sustraietatik eta zaratatik abiatu da bederatziale berri ontzeko. Hauek pop doinu, melodia, sintetizadore eta dantza erritmoekin josiz. Emaitza, gurera iritsi zaigu, eta zinez gozatu dugu bai. Baina guk prozesua ere ezagutu nahi dugu eta prozesu horren atzean dagoena nola ez bizi izan duena eta kontatzeko ekarri dituen guztiak beraz. Ongi etorri, Eneritz, eta eskerrik asko bigarren kafera hurbiltzagatik. Mila esker gomitagatik. Bueno, kalean da lana eta beti ja azken aldi honetan galdetzen dudan lehenengo galdera izaten da, ea ze aldarte duzun, pixkat prozesuaren ostean zurea zen zerbait ez, ja munduarena denean. Nola ikusten zenuen helmuga, nola ikusten duzun orain, eta nola zauden, orokorrean lanak kalean dela. Esango nuke musikari bakoitzarentzat prozesua ezberdina dela, baina nire prozesuak luzeak izaten dira, eta luzea diodanean ez naizari bakarrik konposizio faseaz, baita ere nahasketa faseaz asko luzatzen dudan etapa bat izaten da, privilegio hori daukat, eta baliatzen dut batzuetan aldaketak egiteko bai ekoizpenean eta bar. Eta orduan urteekin deskubritut izaten dela fase bat zeinetan gozatzen dudan, baina asko urruntzen naizen diskotik, ez? Eta horre badauka arrisku bat, eta da erabat deskonektatzea diskotik, edo diskoaren musikaltasun edo fisikotasun horretatik. Baina badu abantaila bat, eta da distantzia horrekin, ez dakit, lurtarrago bihurtzen dela diskori. Eta gainera zuzenekotara abiatzen naizenerako, dagoeneko ez da sentitu nuen hori, ez, beste zerbait da. Eta bueno, zubi hori pasatzen lanean aritu naiz oraintxe, joan den ostiralan eman nuen lehenengo kontzertua, eta bueno, ilusioa berreskuratu dut, ez, orduan hor nago, hor nabil. Aizu, eta horrela jarraitu baina honen, zen, nik investigazio lan handia egiten dut elkarrizketa hori prestatzeko, eta ez dakit deiabu bat, baina nunbaiten ikusi dut 3Hek bazutela, baina gero ez dut aurkitu. Nik topatu dut. Bai, ez da? Bentxe dago, liburu iskan dago. Disko berri honi dagokion izen eder hori izateko, eta eski ikusi nuen, eta gero gaur, errepasuan aritu nez, baina zer dago 3H horien atzean? Egoaizaren ahoa, edo egoaizaren ahoan. Izatez, diskoari izen hori jartzeko asmoanekan, ze gainera bada, zelatari kantuko lerroetako bat da, bertxotako bada, eta iruditzen zait badela kantu bat pixka bat ateratzen dena diskoaren norantza, eta zeratatik da piano huts bat ola nahiko iluna, eta hotxa eta listo. Eta bueno, izaten dut joera, agian errebisatu beharko nuke, ez? Baina beti kontrakoa egin behar dut. Eta horregatik egoaizaren ahoan, kantu horretatik. Eta izenburu hori jarri nion maketazioa egin nuenan, hau da, azaleko irudia ez da nirea, Aidan Hermans artistarena da, baina gero maketazioa nik egin nuen, eta idatzi nuenean egoaizaren ahoan esan nuen, ze pomposoa gelditzen. Eta orduan otu zitzaidan, olako laburdura hori sortzea, eta agian hori oraindik eta ezakit zein den hitza, baina zeragoa da, ez? Bueno,
zagatik eman behar dizkiozu hainbeste buelta guztiari, baina bueno, misterio puntu bat ematen dio eta oso minimalista da horra zalean, orduan autoestetiko bat izan zen. Bueno, eta lasai egon, 5.000 milioi buelta ematearen hori... Hemen gustatzen zaizu ez? Bai, ez da zure, nola esan, gaixotasun bakarrik, bueno, gaixotasun itxusia da, baina, bai, ulertzen zaitugu eta kluberekoak... Azken asteetan Eire Maia gurekin dabil hemen lanean, eta lehengo batean aukeratu behar genuen sorkuntza baterako esaldi bat. Esaldi desberdinak zuen aukeran, eta santzuen, nik zalantzarik gabe, hau, barkaidazue baino intensa bat naiz. Intentsion kluberan. Hori da, gora intentsitatearen kluba. Erabat. Horren eritz, luzea hitza aipatu duzu, luzaz abestiare daukazu, eta hurrengo balderan, 3. disko luzea, diote, irakurri dugu, 9 abestikoa da. Galdetu nahi zuen, gaur egun zer da motza eta zer da luzea, ez? Zuk ere nola egin duzu aukeraketa hori, bueno, ez dakit abesti guztiek egiten dut, bukaeran sortzen duten iraupen hori den, ez dakit disko luzea ere baden prozesu luze baten ondoan datorrena, galdera interesgarri irutzen zait, nola bizi duzunzuk kantu aukeraketa, horren inguruan hitz egiteko, eta batez ere pixkat gaur egun ere musikaren kaleratze horretan, EP, LP hoien baitan nunko katzen zanen ezagutzeko. Esan behar dizut, eta uste dut, hau da, ez dakit, 3. elkarrizketa oraindik ez ditut hainbeste gauza kontatu zorionez, baina ez dut inori gezurrik esateko asmorik, eta egia da disko hau gehiago dela beste behin, eta etzait asko, ez dakit, ez da agian artistikoki hain borobila, kantu bilduma bat kaleratzea, ez? Eta niretzat diskoa bada gehiago kantu bilduma bat, batez ere, baldin manator alderatzetik emadan batekin dela oso borobila zentzu horretan, ez? Kantu bilduma bat da, baina kantu bakar batean laburtu zenezake, instrumentazio aldetik baduelako homogeneotasun bat, mezu aldetik ere bai. Disko hau gehiago da, niretzat, azken, emadanetik ona, emadanetik askatze bat, eta askatze horretan ukitu ditudan hainbat adarren bilketa, orduan, bueno, esango nuke ez naizela bereziki, ez zait gustatzen alde batean edo bestean egotea, ez? Bakarrik digitalki kaleratuko dut eta bakarrik kantu solteak, edo nahita nahi ez disko osoak izan behar dira, eta osorik gozatzekoak, eta ez dut horrela bizi, baina egia da, formatua bera gustatzen zaidala, ez, disko luzea, ez badakigu ere zehazkin on dagoen muga, naiz eta, bueno, bai, LP, zakizen bat kantutik edo minututik aurrera, baina, bueno, ez gara ari horretaz pentsatzen dut. Eta, bueno, gustatzen zait ere, ez zibiltzea hain lotuta etengabe kaleratze horri, ez? Orduan, ematen dit aukera, naiz eta adar ezberdinak bildu ditudan, eta ez den nahita nahi ez zuaitz bereko adarra horietako bakoitza, emateita aukera homogeneotasun hori bilatzeko beste modu batzuetan. Orduan, bueno, horrere ariketa bat dago azken batean. Interesgarria ere. Ea lortzen dudan, hausnarketa hau galdera bilakatzen. Egia da azken urteetan asko ez tabaiatu dugula honen inguruan, ez? Diskoa, fisikoa edo ez fisikoa, EPA, digitalki ateratzen diren gauzak 11 hilabetetan zehar ateratzen balin bazoaz, 4 single, diskoa heltzen denerako diskori berria ote den, eta garai batean nola diskoak goitik bera, ez diskoak baute zuen zentzu bat. Eta azken aldian nik hausnartu dut, bai, eta bazuten disko guztiek zentzu bat. Hori da kontua. Estetikoa, kompositiboa, tematikoa, emozionala, edo garai konkretu batean osatutako kantuek osatzen zuten diskoa eta gero nolabait horri lazo bat jartzen genion, ez? Eta alde hortatik galdera, akaso disko bat, bada disko bat goiti berantzuteko koherentea, baldin eta denbora periodo batean, denbora tarte batean, sortzaileari etorri zaiona bada, ez, Eneritz? Bueno, edo, denboran luzatuta ere, azkenean, esate baterako justu hori esan duzunan, gogora etorri zait, oso epe luzeko beste proiektu batean murgilduta nagoela, ez dakidana noiz kaleratuko den edo nola, eta 2 urtetan zehar, egon naiz leku oso ezberdinetan, piezak sortzen, pieza ditzen diet, ez diet kantua ditzen, bueno, pixka bat moldez ateratzen direlako kantuaren ikuspegitik, baina badute askoz homogeneotasun handiagoa, adibidez disko honetan topatzen ditugun gauzekiko, orduan uste dut homogeneotasun edo koherentzia hori aldizula eman denborak, baina baita ere tematikek edo hurbiltzeko moduak, ze beste proiektu horretan
saiatzen naiz nire buruagandik urruntzen eta beste tematika batzutara hurbiltzen, ez dakit. Baina, bueno, gaur bertan, adibidez, Nafarroatik nentorren Tolosara, justu ordu beteko bidaia, eta berreskuratu dut Amwelt, edo Umwelt, ez dakit nola oskatzen den, produktore frantsesaren disko bat, eta goitik bera entzun dut justu ordu bete irauten du. Eta zoragarria izan da, baina bidaia bat proposatzen dizulako, ez? Eta, bueno, ez naiz ari ezakit ambient, edo ezakiz disko bat, eta ez irudikatu hori da teknoa, da iluna, da industriala, baditu azit momentuak, baina badu bidaia bat. Orduan, zerk ematen dion horri zentzua, 11 zera egon daitezke. Nire etzait gustatzen gauza baten edo bestearen aldezle sutsua izatea. Denak baditu bere abantaila eta desabantaiak. Piskat hori zen, ni hemen hausnartzen ari nintzen, eta ondorio hori, ez? Igual ez da, utzi bar dio ere hobeagoa, okerragoa zer den homogenotasuna izan daiteke disko luze bat, kontzeptuala, homogenoa izan daiteke prozesu bat ere kontzeptu hori puskatzekoa, orduan, ez dakit, interesgarria irutzen zaite hausnarketa sortau. Bai, eharra. Esperimentazioa hitza ere asko lotzen dut nik pertsonalki zurekin, hemen ere ikusi dut, zure deskripzioan webgunean, edo nori galdetutare, eta hitz kuriosoa dela deritzot. Zuk nola bizi duzu hitz hori, eta sortzea berau da. Eneritz Furiaken sorkuntzak badu bere estatutoetan mugarik ez jartzea datorrenari, edo bai. Eta muga horren baitan ere esperimentatu daiteke, hau da helburua bidea da normalean, ez? Baina nora eta bai, horko hausnarketa txiki bat nahi nuke, esperimentazio hitzaren inguruan. Bai, esperimentazio hitzarekin nik baditut nire gatazkak. Bueno, batez ere, eta ez naizari musikaz, esango nuke artearen munduan oroar, baliatu da oso modu interesatuan urruntzeko, ez? Urruntzeko artelanak pertsonetatik, nolabait esan, horrek suposatzen duenarekin ez, bueno, atzean egon daiteken esnobismo eta zera guzti hori, artelanei ematea status bat agian ez dutena merezi edo dena delakoa, eta batez ere asko bereiztea ez, bueno, mainstream edo publiko orokorrarentzako, bueno, ez dute esan nahi produktu de Montre. Proposamen horietatik, ez? Hori ere hitz... Gauza, bai, eskerrik asko. Gauzak urruntzen ditu jendeagantik, hori da deskribapena. Orduan, ez zait gustatzen hitzaren erabilera hori, baina bai sentitzen naiz identifikatuta hitzaren erabilera denean esateko jolasten dut, nire mugekin jolasten dut, hau da, haiek xaxatzen ibiltzen naiz, eta bueno, mugarik ez azkenean, bai, baditut, badaude mugak, ez? Eta azkenean askotan dira baliabideak, jakintza, niretzat musika eta batez ere bizitzako momentu honetan izaten ari da ikastea, etengabe. Eta ikastearekin ez dut nahi jendeak irudikatzerik, kontserbatoriora doan pertsona horren irudia, ezakitzen bat orduan txaiatzen, ez da hori, ez dauka zer ikusirik nire jardunean, ez daukat praktika hori nire bizitzan, ez gehiago da, bueno, ikasi erabiltzen ezakit nik ze tramankulu, probatu ahotsa erabiltzen beste modu batean, zer egin dute hainbat eta hainbat sortzaileek haien zeran, agian ez nik errepikatzeko egin duten, baizik inspirazio iturri bezala, ez, edo izan daiteke, ziurrenik zurekin lotzen dut ideia hori, ez? Esaten duzunean asko ikertzen duzula elkarrizketa bat prestatzeko, eta da, agian letra baten atzean badago Wikipedia lan bat, eta ezakin hori galdetzea, eta ezakin non kontsultatzea, ez? Eta guzti hori niretzat ikasketa zera bat da, eta agian da gehien erakartzen hauena musikatik, ez? Sorkuntza eta ikaste zera hori, ez horren beste agian gero jendearen aurrean aurkeztea, baina bueno, hori beste aurpegi bada, ez? Jo, ze abia puntu behar, ze interesgarria. Bai, esperimentazio hitza kaso ondera interpretazioa, esan dezunatik, baina igual maila gizatiarrago batean eta ezain beste esan dezuna, ez, artelanari eta emaitza berari lotzen
lotzen zaion hori nie, klub horretan ere, gaur klub asko sortuko ditugu, hitz debekatuen klubaz aparte. Baina ateak irekita, ez? Bai. Eta ez dago, gratis sartza da hemen, doakoa da. Hor ere, atzeman diot, beti ere nabaritu izan zaitu talako mundu, hau ere izango da hitz, igual behartu baina oniriko batean, eta gainera, azken lan honetan elektronikak ere ematen dio mundu oniriko horri beste, ez dakit, iluna ez da, baina bai, oniriko haitza etorri zaineri burura, eta hori ere autu bat izan da, aipatu dituzun eta esperimentatu eta bide lagun izan dituzun tramankulu berriek ekarri duten emaitza bat, hasieratik nahi zenuen zerbait, pixkat paisaia, diskonen paisaia sonikoa, hori hitz oso interesgarria da, asko erabiltzen dut hemen. Lehenengo alizatera da. Hori da. Eta aurten paisaia sonikoarekin pixka galduta zebien. Aurten lasai nabil. Soniko kontzeptua gutxi erabiltzen ari da. Baina lekurtan asko erabiltzen eta geroztik ala dabiltza hauek kontuak eskatzen, baina pixkat paisaia diseinatu zenuen alde zabetik edo bideak berak eman dizu paisaia hori, zen hori izaten da garrantzitsua ere bai, ez? Izaten da muga ez, baina, bueno, helburu bat bai, ez da? Egon baldin badago akzidentala izan da. Bai, eta bueno, esaten duzunan onirikotasun hori, ez dakit horretaz ari zaren, baina nik bai agian une batzuetan alde batetik, letretan badut joera ilunerako, ez zait gustatzen, bueno, bai, gustatzen zait batzuetan, baina orokorran ez naiz bereziki zuzena eta gustatzen zait interpretaziora gauzak zabalik ustea, eta jolastea horrekin, ez? Bueno, gustoko dudan zerbait delako eta kitxo agian, ez? Eta uste dut horrek batzuetan eragiten duela, ez? Norberak bere buruan, bere pelikula montatu alizatea, edo hori da asmoa, ezakit lortzen duan. Eta gero badaude kantu batzuk, berriz zelatari itzuliko naiz, ezakit zergatik, baina... Oso kantu bolita zelatari, semar dugu, alde batetik, bereziki kantu horretan badago ariketa iluntzeko letra, eta da zen letra oso narratibo bat hori dago idatzita diskoko liburuzkan, horregatik azkenean izena hartu zuen kantu horretatik diskoak. Letra oso narratibo eta luzea zeukan, eta ia denak endu nion metaforikoa edo erabat interpretagarria den zati hori izan ezik. Eta horrelako ariketak badut joera horrelako ariketak egiteko, eta beste alde batetik musikalki, ez dakit, akzidentala da egia esan. Bai. Eta hor, pixkaldotu nahiko nuke ere, aipatu zu ekoizpenaren garrantzia, esperimentazioan, katxarreria izan daiteke, norberaren mugak eta paisaia komentatu ditugunak aldatzea, baina ekoizpenan ere asko interesatzen zait, hau ja beti bezala ere hemen nere txokoare badaukat, galdera pertsonalak, entzulen bati igual interesatuko zaio, baina ezagutu nahi nuke ere ekoizpenean eukidezun garapen horretan ez zer ikasi dezun beltonologiken baizik eta hor ere gakoak badaude, ez? Ekoizpenak askotan kantagintza dituko jot, kantuak sortzearen bidean ez dakit niri beranduegi iritsi zaidan klabe bat bezala somatzen dut, eta izugarrizko garrantzia duen zerbait. Zuk hori aspalditik dakizu, azken urteetan ekoizpenean egin dituzune pauso horietan konturatu zara edo betidanik zenekien? Hori da galdera. Ez nekien betidanik, horretan ados nago, eta uste dut eragiten duela, ez? Teknologiaren nolabaiteko kakotxoso potoloekin demokratizazio bat egonda, ez bakarrik eskuragarriago ditugula gauzak, baizik gauzak askoz ere azkarragoak dira, ezakit, iruditzen zait duela ez horren beste urte behar zenituen tramankuluak garestiaz izateaz gain gero prozesatzen ez zirela, hain errexak orduan nor dauka denbora ez dakit zenba gauza egiteko, ez? Eta bain niri berandu heldu zait, baina egia da atzera begira, jartzen banaiz esate baterako Zaldi Zuria barra maskara singelari begira, igertzen dudala hor nik egin nuela oharkabean dagoeneko saiakera bat ekoizpen bat egiteko, ekoizpena zentzu zabalean ulertzen badugu eta batez ere ez baldin bagari ohiko rock edo pop talde egituraz, ez? Eta bueno, hortik aurrera,
ba, izan da pixkanakako zera bat, Madanen bazegoen, niretzat Madanen izan zen saltoa, benetan, ekoizpena lantzera, eta gerora izan da zerbait hartu diona lekua, ez? Komposizioari, disko honetako kantu gehienak komposatuta daude pianoan, baina banekien ez nituela horrela kaleratuko orduan, hori ez dut orain arte inoiz egin, Madanen kantu gehienak gitarran komposatuta zeuden eta gitarra mantendu zen diskoan. Oraingoan ez, pianoa baldin badago momenturen batean disko honetan da iaia gerora egindako autu bat, ez atzera bueltatzea pianora, baina berez nik banekien hori desagertu egingo zela eta beste zerbait izango zela. Eta, bueno, gero daude, ematen dizu aukera ere, ez bakarrik, hau, ez dakit uste dut produkzioa ekoizpena beti lotzen dela erabaki kontzeptuari, eta uste dut erabaki ez gain badaudela atzera itzulita esperimentatzeko aukera asko, eta ez hainbeste erabakietara lotzeko baizik, hausari eta beste gauza batzuei lotzeko, eta horrelako ariketa asko daude disko honetan nola baita esan. Eta egia da, pixkat, oraintxe bertan egindako ekarpena borobiltzeko ere, etzaizu iruditzen, teknologiaren demokratizazio horrek ere, onerako eta txarrerako, baina nik somatzen dut, badela gero eta soinu berdina duen korronte orokola, baina era berean, ez dakit azken urteetan esaten dugunean noraino goazen, baina era berean ekoizpenari eta produkzioari eta norberaren ahotsari naiz kantukoa, beti izan dela normalan hori zerbait definitzen duen elementu nagusientarikoa, somatzen dut ere, azken urteetan badela geroz eta jende gehiago benetan produkzioari eta beraien soinu paleta horri lantzeari garrantzia ematen diona. Hau da, garrantzi eza eta garrantzia etorri direla demokratizazio honekin. Gero norberak jakin behar du zer egin zerez eta zer entzun eta zerez, baina zaizu iruditzen gero eta sortzaile gehiok ere autu hori egiten du. Akaso ertzari buruzari naiz, baina nik impresio hori daukat. Ez dakit sinetxi nahi dudan gauza baden, izan daiteke ere bai, Bai, ez dakit, interesgarria da, ez? Zeren ateratzen zarenean ohiko, ez dakit, gero ekoizpena ere kontzeptu bezala modan dago. Hori enez enteratu. Oso merke erabiltzen den beste gauza bat dela, ez? Eta horrekin ez dut esaten nire ekoizpenak mundialak direnek eta zureak ez baizik orain eukitzen ari garen elkarrizketa ekoizpenari buruz nahiko maila sanoan dela iruditzen zait, baina esate baterako duela ez horren beste urte soinu teknikari ikasketak egitea erabaki nuen eta nengoen oso gazteak ziren pertsonekin, 18 urte zituzten, eta nik bazakit 29 momentu horretan. Eta ekoizpena hitza, produkzioa erabiltzen zuten etengabe, oso ondo jakin gabe zer ari ziren deskribatzen horren bidez, eta batez ere esan ez ni ekoizlea naiz, baina baduzu kanturik edo egin duzu norbaitentzat, berez DJ-a naiz, edo ezakit zer naiz, eta sekulako kakanastea zeukaten. Uste dut, markatu, ez musikarien artean ere planteatu genu zertaz ari garen, non bukatzen den ekoizpen musikala, arregloa, eta non hasten den ekualizazioa, kompresioa, sonido bilaketa, bateriaren, kajaren tamainaren aukera edo gitarraren amplien balbulen aukera, ez? Eta hor oso esparru zabala dago. Eta uste guk ere askotan erabiltzen dugula, nik neuk behintzat eta inguruan entzuten dut, eta nuke jakingo definitzen zehazki ez, zein diren mugak, ez? Akaso hori lausua delako, baina badago hor, kajoi desastre txiki bat igual badaukagu. Beira, ni justo ari nintzen eta ulertuko jazue kajoia aipatu dezula, nik gehiago ari naiz gauza tekniko eta zehaz, baina hori ere sartzen dut, gehiago ari naiz kolorea, jantzia, gaur eguraldi hona egiten du, eta galtzamotxetan aterako naiz. Eta denak, produkzio bat, edo kontzeptuari biltzen, galtzamotxa bai, baina ze galtzamotx, nola egingo dut, metafora eskaz bada, baina jantzia zari naiz, hau da... Nik uste baliagarria dela, ze oial, ze... Eta nik uste zure ikasleak ari ziren, nik ere galtzamotzak ditu, galtzamotzak denak dauzkagu, eta egin dezakegu baina... Zuken eritz pianoan sortutako kantu bat sintetizagailu eta perkusio bukle batekin jazteko autu hartzen duzunean, uste hori produkziotzat, ekoizpenetzat hartzen duzula. Bai, egia esan bai. Hala ere, badu komposiziotik ere, fase horretan, noski zeren sortuko ditut beste 11 kolpe, 11 ezakiz zer, sortuko dira melodia berri batzuk, oinarrian pianoko hori dago.
Lausoa da, bai, baina bueno, itzulita galderara uste dut alde batetik moda izugarri hori dagoela, ez dakit cool delako ekoizpenari buruz hitz egitea edo ekoiztea, baina era berean bai, ekarri du dagoeneko gauza interesgarriak egiten ari zen jende askok topatzea oraindik eta zehatzago bere ahotsa esaten duzuna, ez? Eta ahotsa diodanean naiz ari bakarrik ahots humanoa, ez baizik bere zera soinu guztia eta bere izaera, ez? Bere musikaren izaera, nondik doan. Esan dezula modan dagoela, ekoizpena kontzeptua, esan dut, batzutan gauza hauek oso subjetiboak dira, ez? Modan egotea ez, zuk egizu sentsazio bat, eta, esan dut, Googleek badauka erraminta bat, ikusteko 2000, azkeneko 20 urtetan, zu kontzeptu bat bilatzen duzu, eta ze bilakaera izan duen, eta ekoizle kontzeptuak goia jo zuen 2021 batean. Ados. Ez 2000... Beraz, pixkaia de mode dago. Ez jarraitzen du, orain jarraitzen du oso goran, baino 2021 batean segulako gorakada izan zuen. Igual pandemiak sortu zuen, Aizu, etxetik ekoitziko didazu disko berri hau eta... Ziurrenik bai. Egira. Bueno, horregon dira filmak eta zera asko, ez? Figura horri garrantzia eman, ez? Bai. Bueno, enik gainea kuriosoa da, zeduzet sentimendu kontrajarria dauzkadala, ez? Urtia dara matzat pentsatzen, akaso euskal estenan bertan, ekoizleen presentzia ondo legokela, eta era berean batzutan sentitzen, igual artista honen disko hau ekoizle honek eraman du, behintzat niretzat gustagarria eztan espazio batera, ez? Eta hor igual nortasunarekin talkak eta espazio komplexua da, ze produkzioa, ekoizpena, jantzi hori, bada zure estetika musikalaren zati oso garrantzitsu bat, ez? Eta hor... Nik neuk egiten dut hortaz. Nik lehenkoan justu lagun batekin zantzen, ez? Ekoizle batekin ari dela kantu berriak sortzen, eta zuek desanen, nik gure proiektuan, postal kolekzionistetan, ez dugu ekoizpen kontzeptuan asko pentsatzen. Beinatik erabidek nahazten duenan, ematen dio zerbait ekoizpenetik, baina aipatzen nuen azken espazio horretan, ez? Igual, ahotxean delay bat edo kaja bateriaren sonidoa noruntzera mango dugun ilunago argiago edo lako gauzak. Bestela da, ustez gurea den sonido hori, gutxo bera, eta norberari dagokiona, gitarristak duen sonido handerrek, edo Juanjo duen baju sonido, edo hortik sortzen da pixka, eta bai, gero erabakiko duzu, hemen mandolina eta akordai bat sartuko dugu, eta hemen ez, baina nik ez dut inoiz ekoizpenean nola atentzio gilei jarri justu konversazioan tar artean zuen. Bueno, bai, guk ere ekoizten dugula, baina ekoizpenaren oso konstiente edo ekoizpenari begira gehiagi jarri gabe. Nahi gabe. Bai, azkenen egin behar da. Egin egiten duzu, ez? Badago zerbait, baina bai. Interesgarria. Eukiko bagenu beti diote 3 orduko saio bat egingo genuke sakontze areago. Baina, bagabiltza gaur, hausnarketa potoloekin. Cool dena Goiurik eukitzen duen hemen, ze pasoa emateko modaz pasatze ez dena. Zer loutura ona. Da Goiurik gure gonbidatu, hori ere bai, baina bereziki asteazkenero Goiurik gure gonbidatuei egiten dien sarraskia. Sarraskia. Ojo, nahiko ondo indete. Oso ondo, bai. Katarrua izango da. Katarrua eta berriz erretzen aia izela. Edo bizarra izango da. Bizarrak Kandidoren arima ematen dizu, bai. Katarrua. Kandidok esaten du bezala sarraskian letrak hartu, aztertu eta letren inguruko galderak egiten ditugu. Hemen liburuzkan hasieran azalpenak ematen dituzu eta azalpen horietan dagoeneko esaten duzu jada kantak ez dituzula oso zure sentitzen. Eta agian horregatik duela zentzu argitaratzeak, ez? Kantak direlako soilik, ez direla errealitate edo fikzio azken gabeak. Orduan agian nik entzun ditudanean eta gero irakurri ditudanean, agian nere errealitatetik ari naiz eta ez zuretik, baina konturatu naiz, adibidez, kanta batean aipatzen dela, soinean hamarkada batzuk, egoa kantan, ez? Soinean hamarkada batzuk, orain baina baritzen duzu, antzinako ondakinetan aipatzen duzu, oroitzen alduzu, nola bizi ginen, lehia jolasa zenean, horrelako hainbat kontzeptu topatu ditut, eta eruditu zait, pixka bat, bazegoela hemen errepikatzen den zerbait, eta zela edo sartzea, edo denboraren
denborak aurrera egiten duenean sortzen zaizkigun ezin egonak, eta galdetu nahi nizuke, ea, zuk ere horrela sentitzen duzun, edo aipaten zen duzun bezala, nola kantuak zureak ja ez diren, ez duzun bat ere sentitzen, eta soilik nire realitateren isla da, baina iruditu zait errepikatzen zela pixka bat hori. Ustut, apur bat jo duzula gakora. Niretzat ez da zahartzea, baina bai da heldu bihurtzeak ematen dizkizun zaplasteko pare baten zera bat, ez? Eta oraindik ez dut asmatu zehazki nola nahi dudan deskribatu diskoa, baina hola orokorrean hartuta, ez dakit oso zehatza esango dudana, baina niretzat bada, eta esan dut lehen, badudala joera pixka bat kontrakoa egiteko edo xaxatia izateko, eta disko honetan nire ustez badago askotan joera bat hartzeko bizitzaren ikuspegi nerabe eta bizizale hori, eta momentu batean esateko zast, bai oso ondo hori, baina sufritu ere sufrituko duzu, minartuko duzu, ez dakiz zer egingo duzu, eta ez da inbeste esateko ai, ze gogorra den bizitza, da gehiago esateko, bai, hori bai, baina bestea ere bai, jeje. Oso ondo, hurrengo galdera. Aipatu dugu elkarrizketan zehar zelatari abestia, ja izenburuak aipatzen du, baina gero berriro zelatari, odei hartzari begira adi, eta abesti hori entzutean konektatu dut emadan diskoko panoptikoarekin, ze bertan aipatzen zen zenbakirik gabeko zelda espetxe panoptiko honetan inoiz amestu duzun dena inork zelata dezan. Eta zelatan egotearen kontzeptu hori errepikatu egiten da, eta abesti hartara eta disko hartara konektatu nau. Ez dakit apropos egindako zerbait den, eduki dezaten lanek lotura modukoren bat? Niretzat justu kontrakoa da, zeren esango nuke panoptikoan zegoela hori zelatatua izatearen ideia, eta niretzat behintzat zelatarin da gehiago behatzea, zuk kanpora, eta agian nik irudikatzen dut ezakitolako egoaizezko esfera batean harrapatuta, baina, hor geldi egotearen zera bat zuk asko egin gabe eta mundua bitarta mugitzen da, ez? Eta bai, justu iruditzen zait direla kontrajarriak, ez da nahita izan, baina bai, begira gustatu zait lotura. Jarraitu dezagun, hiltzen uztera kantan aipatzen duzu, sena ahul eta basatia, piztia zauritu tematia. Horrela sentitzen zara? Pizti zauritu bat ezala sentitzen zara zu? Ez, egia esan bizitzako une honetan ez, baina esango nuke beste une batzutan askotan baietz, eta ez hainbeste ezakit, biktimaren zeratik, baizik autosabotaia ezakititza den, baina batzuetan dena nahi duzu, gauza asko egiten dituzu, eta ezakit zer, eta gero batzuk ez direnik ondo ateratzen, agian zu ez zaude ondo hori egiteko, ez? Eta da etengabeko borroka intenso bat, lehen aipatu dugu intentsitatea. Gora intentsitatea. Orduan, ez naiz ari nire buruaz oraintxe bertan, baina bai agian esperientzia horietatik, nolabait esan. Eta azkena ez da ja abestien letrengatik edo hitzengatik, baizik eta liburuskan agertzen da. Also to those artists who were willing to participate in this project but finally couldn't because the world is sick. Fuck racism. Baita ere, eskaintzen diezula disko hau, honetan parte hartu nahi zuten beste artistei, baina azkenean ezin izan dutenek mundua gaixorik dagoelako, eta, pikutara arrazakeria ez, pixkat kotillotik galdetu nahi dut zer den hori. Egia esan, diskoan bertan ez nuen, batez ere pertsona batengatik da, pertsona honen izena da Fazil Onju, eta ez nuen bere izena jarri nahi izan diskoan, ze gero diskoa gelditzen dira luzaroan hor, eta ezakit berari noraino eragin diezaioken, edo pentsatzen dut ez litzatekela ezer gertatuko, ez da hain urruti olduko disko. Baina batez ere izan zen, ez dakizu, agian bai. Korinek berak ere badaki, Luzazen bideoklipa pentsatzen hasi ginenean dantzari bat neukan buruan, Fazil, bera
Suitzan bizi da gaur egun, baina Afrikarra da, eta bueno, Suitzan gainera bizi da sekulako bekarekin, esan nahi dut, arte instituzioek konfiantzaz hartu dute bera, dantzari puska delako eta dena delakoa. Eta Bartzelonan ez, baina Bartzelonatik gertu, egin nuen konbentzero artista egoitzan egonaldi bat, eta izan zen nahiko esperientzia xelebrea zentzu batean, eta da niri eman zidaten egonaldi hau niri bakarrik, individuala, ez? Soinuarekin eta musikarekin zerikusia zuen proiektu batean lan egiteko, eta kunbenten normalean erresidentziak kolektiboak izaten dira. Orduan pentsatu non bakarrik egongo naiz, ikusiko dugu. Eta heldu nintzen ara, eta justu nire egonaldiak irauten zuen denbora berean, zegoen artista afrikar eta afrodescendientes dakin nola esaten den, baina bueno... Jatorri afrikarreko, ez? Bai, jatorri afrikarreko artisten egonaldi kolektibo bat. Eta bueno, horrezagutu nuen jende asko, oso interesgarria, tokatu zitzaidan noski, isilik egotea, momentu batzutan, eneritz iso, ikasi. Eta haien artean, fazil ezagutu nuen, eta berarekin ez nuen asko hitz egin egonaldian zehar, kontua da, nik alde egiten nuela beraiek baino lehen, eta nire azken egunean aurkeztu nuen nire lana. Eta, bueno, ez dauka zerikusirik honekin, zerikusia dauka lehen aipatu dudan proiektu horrekin paisaiak izena duena bide batez. Eta etorri zitzedan, tipoa, aztoratuta esanez, nik hau dantzatu nahi dut. Hau dantzatu nahi dut, eta nire ekoizleak ez ditagu egiten. Wow. Eta hortik astebetera edo gainera emanaldi bat zeukan Milanen uste dut, eta pieza hori, esan nion, behin bakarrik, ez dago argitaratuta, dantzatu zuen Milango antzoki batean, eta nik luzaz, luzaz irudikatzen hasi nintzenan ni, esan nuen fazil etorri behar da Euskal Herrira, eta egin behar du, berak dantzatu behar du, 100%. Eta Itziar Garaluzek bideoa egingo du. Hasi ginen hizketan, hasi zen bera, gainera, luza zen improvisazioaren bidez, ez hainbeste koreografia bat. Hasi ginen hizketan, hasi zen prestatzen eta bar, eta, eguna gerturatzen hasi zen horretan, ez jakintasuna, berak paperak dauzka, dena normal, esan dezagun, esan dut, ez da justoa, ez, konparatzea pertsona bat paperekin edo paperik gabe, baina bere kasuan badauzka. Eta esan nion, aizu, jakin, momentu horretan ni iparraldean bizi nintzen, jakin bizigarela zubiaren ondoan, beti ez daudela kontrolak, baina zu gizon, gazte, beltza izanik, eta gainera altua, eta geldituko gaituzte, gertatuko da. Nahi dut jakin dezazun, ez hartu sorpresaz, eta batez ere jakin gure bestea izango duzula, baina abisatu behar dizut. Eta batean esan zean, orduan pentsatu behar dut joango naizen ala ez. Wow. Eta, buelta asko eman ondoren, bere aholkulariarekin hitz egin zuen, eta esan zidan, eneritzez naiz jongo, beste batean etorri Suitzara, eta flipatu nuena, eta ondo dago jakitea, zen ez jakintasunetik, karo. Esan zidan begira, hau gertatu zitzen Kataluniatik Frantziara pasatzen, Perpinjara, baina, muga pasatzen. Eta da, paperak izan da ere, gainera momentu horretan omen zeukan, edo zen suitzarrek eukidezaken pasaportea bakit luzatzen ari jarela. Gelditu zuten, eta ez dakigu zure pasaportea benetakoa denala ez, eta 8 ordu pasazituen kalabozoan, eta fazil da pertsona bat nahiko diskretua, eta etzidan esan nahi izan tratuan nolakoa zen, baina bera aurpegia zen, rollo trauma, ez dakit nola esan. Eta, ez nuen bere izena hor pixu guztiarekin jarri nahi izan, baina esaldi hori fazilengatik da. Eta mundu nazkagarri honi, ostiko bat emateko modu oso xumea. Historia potentea. Bai, utzi gaitu hola. Azkenean luzaz korin zelak dantzatu du, oso pozik berarekin, baina hasieran fazil zen dantzatu behar zu. Aizu, guardiko amabiak buelta-bueltan ditugu, eta eskatu behar dizugu azken kanta bat, gurekin hemen agurtzeko usto, eta antzinako ondakinak izango dela, eskainiko diguzuna. Neritz furiak mila esker, berriro, eta lan honekin hemen bigarren kafean aritzegatik, plazer bada, luxu bat, eta tiran gure jingelarekin egingo duzu, set akustikorako bidea. Mila esker.
Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, Eneritz Furiak eta Antzinako Hondakinak. Nahi duzunan, Eneritz. Keep calm and bigarren kafea.